Hau beste tipo bat, hemen nuan, kiston zigarra bateik, da bazia gauian, etxea. Da bazia eta bajera batien bizimen nuan, beheko pisuan. Asiek, ati egiten da, iep eta ezin egin, hau jo, gaur, zaiazio ati egiten da, zaila da, ja, ostiku bat da. Hemen aletxe, ata puñeteru zaila da. Egin mote egiei, begizia da. Hatien, xere nua. Zabela, ustein, zabela, emetxe mote. Ata puñeteru ez nida, egin, ni paioz, ni egin, ize pasatzen da. Beha, launduko ni, katzak hiltzoi. Da, emadezu hiltzot da. Xere nui, ha. Honekin nola egin gogo mote, hau zuporzitzen joak eta, aipa dios, giltzan nu sartu gote,